Kaixo! Ipuin hau Garik eskatu du. Bai, Gari, zuretzako espero dut gustoko izatea. Ipuin hau suhiltzaile bati buruz doa. Suhiltzailea oso beldurtia zen. Bueno, bere lana pilo bat gustatzen zitzaion. Begira, oberena zan barratik bajatzen. Oberena zan rapela egiten. Oberena zan eskalatzen. Bueno, suhiltzaileen lan guztiak primeran egiten zituen. Sirena jotzen zuenean, lehena zen korrika egiten eta kamioia hartzen. Aizue, baina sua zegoen tokira heltzen zenean, gelditzen zen, eta beldurraren beldurrez, ai ama, ezin zuen ezer egin. Aizue, beti gertatzen zitzaion berdina eta beti esaten zuen, zera, zeo zer sartu zait begian, eske mina hartu dut hankan. Aitzakiak ipintzen zituen, bere lana ez egitearren, baina dena zen beldurra. Zergaitik zen suhiltzailea pentsatuko dozue? Ba bere aita suhiltzailea zelako, eta bere aitona suhiltzailea zelako, eta bere abebai suhiltzailea izan nahi zuen. Ez zuen ulertzen zergaitik sua ikusterakoan hori gertatzen zitzaion. Aizue, orduan etorri zitzaion hango suhiltzaileen arteko lagun bat. Berari begira zegoen azkenengo boladan eta gerturatu egin zitzaion. Fijatzen egon naiz eta konturatu naiz, agian beldur zarela zuarekin. Beldurra? Ni oso ausarta naiz. Begira, nahi baduzu lagundu aldizut. Benetan? Baina ez esan inori lagunduko didazu? Bai, nahi baduzu bai. Begira, etorri nigaz. Eta izue, mendian barrena sartu ziren, menditik gora egin zuten, eta heldu ziren olako etxola batera. Aizue, oso etxola berezia zen, txikia, eta beltzez margoztuta, dana beltza zen, ematen zuen erreta zegoela. Aizue, gerturatu zirenean, han emakume bat irten zen. Ongi etorriak! Aizue, emakumea beltzez jantzita zegoen, eta makurtuta horrela ibiltzen zen. Zuen zain nengoen! Sartu! Aizue, suhiltzaileak pentsatu egin zuen. Zorgina da! Baina hala ere, ez zeukan beste aukerarik, ze nahi zuen beldurra kendu. Beraz, etzera sartu zen. Sartu zenean, etxea are arraroagoa, bereziagoa zen. Bai? Etxe guztia beltza zen, ematen zuen dana erreta zegoela. Eta usaina bebai, kearen, suaren usaina zeukan. Etxea oso itxusia eta etxe erdian lapiko bat zeukan. Antxe, suarekin porpor egiten. Baina izue, etzen sopa bat, Ez ziren makarroiak, Dilistak ez ziren, Antze, porpor zegoena, berdea zen. Eta plop, ateratzen zituen pompak. Oso usain arraroa botatzen zuen. Etorri, esan zion. Etorri! Gerturatu zaitez, nik badakit zer gertatzen zaizun. Badakit zuaren beldur zarela. Eta hori kendu behar dugu, ze suhiltzailea zara, zelan izan daiteke suhiltzaile batek zuari beldur izatea. Ez kezkatu. Etorri, baina
ez zaitez mugitu, egidazu kasu. Eta aizue, suhiltzailearen eskuak hartu eta lapikoaren barruan sartu zituen. Berak pentsatzen zuen erre egin behar zela. Baina aizue, bapatean, ez zuen minik sentitu. Antze zegoela, bapatean begiak itzi eta ireki zituenean berriro ere. Aizue, ikusi zuen lehenengoa, lapikoa, ja, ez zegoen beltza, gorria zen. Eta sorginaren etxea, ez zen beltza, txuria zen. Eta armairu politak zituen koloretakoak, eta alfombra polita, eta aizue bapatean etxea dizdiratsua zen, oso polita. Sorgina be, ez zegoen beltzez jantzita. Sorgina kolorez jantzita zegoen, eta ja, ez zen atzosarra. Baizik eta neska gaztea zen. Kaixo, sendatuta zaude, hemendik aurrera ez dizu zuak beldurrik emango. Ikusiko duzu nola hurrengo aldian ez zarela zuaren beldur izango. Suhiltzaileak ez zekien zer pentsatu, eta bere etxera joan zan. Eta hurrengo egunean joan zan lanera, normal, betiko moduan. Eta bapatean, txirrina jo zuen. Eta berak hartu zuen kamioia lehenengoa. Eta danak montatu zirenean, korrika baten sua zegoen tokira joan ziren. Eta araldu zirenean, aizue, ez zuen zalantzarik izan. Suhiltzailearen kamioetik atera eta antxe jarri zen suaren kontra ura botatzen eta barrura sartu zen jendea salbatzen. Eta handik aurrera gure suhiltzailea, aizue, oso ausarta izan zen. Eta aizue berak ez zekien gauza bat. Emakume horrek ez zuen sorginkeriarik egin. Baina bai, ziurtasuna eman zion, berak ziurtasuna behar zuelako. Ze batzutan, gauza batzuk egiteko gai gara, baina ez dugu gure buruarengan sinisten. Horrezegaitik, aizue, zuek nahi dozuena egin dezakezue. Gustatu zaizue? Gari, gustatu zaizu? Bueno, hurrengo batean ikusten gara elkarre, eta aizue, gari bezala nahi badozue zeo zerri buruz ipuine kontatzea. Esan, eta nik kontatuko dut. Nahi badozue, gure sare sozialetan ipini dezakezue. Agur!